Alderdien legeak ematen dituen tresnak erabiliko ditu fiskaltzak, talde politikoren bat etaren esanetara dagoela uste badu. Zehatzago, fiskal nagusiak esan du, sortuk auzitegi konstituzionalak ezarritako baldintzak betetzen dituela behatuko duela. Será guardián inflexible del cumplimiento de las condiciones impuestas por nuestro Tribunal Constitucional para el mantenimiento en el ámbito de la legalidad de Sortu. Torres Dulcek dio ez duela onartuko biktimei humilaziorik egitea. No tolerará en ningún momento humillaciones a las víctimas del terrorismo. Ez da ekintza terroristak eta ekintza horien egileak goraipatzea ere. Estatuko fiskal nagusiak esan du ez duela tolerantziarik izango etaren jarraitzaileekin. Un nivel de tolerancia cero para con sus pupilos es la única respuesta que podemos dar a ETA. Torres Dulcesen hitzetan, jarrera hori bera izango du ustelkeriaren aurrean, ekonomiaren jarduera pozoitzen ari delako. Indarkeriari buruzko aipamenekin batera, krisi ekonomikoak hartu ditu Espainiako urte judizialaren hasierako hitzaldietako minutu gehienak. Urtero bezala ekitaldi handientsua izan da, iazko ausentziaren ondoren, Juan Carlos Erregea izan du buru. Estatuko fiskal nagusiarentzat eta botere judizialeko kontseiluko presidentearentzat lehen aldia izan da gaurkoa. Gonzalo Molinerrek denen parte hartzea eskatu du krisi ekonomikoari aurre egiteko. Eta esan du botere judizialak alegin guztiak egingo dituela herritarrek konfiantza berreskuratu dezaten. Haremos todos los esfuerzos necesarios para que el Poder Judicial en su conjunto sea acreedor a esta confianza. Fiskaltzaren memoriaren datuak ere ezagutu ditugu ekitaldian. Kriminalitate maila lehenean geratu da, baina hainbat delitu, kohetxoa, influentzia trafikoa edo diru publikoa gaizki erabiltzea esate baterako igo egin dira. Erregeak eman dio amaiera ekitaldiari. Queda abierto el año judicial 2012-2013.